grabatzen ari garen unean gaueko 12:00 33 minutu igaro diren honetan, gaur hasiko den binakako txapelketa nagusiko hirugarren jardunaldiaren analisiak eta pronostikoa egingo ditugu. Hasi aurretik gogora ezagun nola dagoen une honetan sailkapena, lehen postuan dira Laso, Ezkurdia eta Rezusta, bitik bi irabazita dira ere Laso eta Iztueta, puntu banarekin daude Elordi Zabal eta Jakaima Zaltuna Aranguren Artola Mari Ezkurrena, eta punturi gabe berriz Peña eta Albizu eta Peio Etxeberria eta Martija. Beno, esango nuke jardunaldi zirraragarria daukagula aurretik, batetik lehen partida Urretxun, Santa Luzi egunez jokatuko da, gaur baita Santa Luzi eguna, Jaka eta Imaz, Artola eta Mari Ezkurrenaren aurka izango dira, hemen Artola eta Mari Ezkurrena aterako dira favorito, Iñaki Artola itzuli egingo da berriz ere kantxetara zuriz jantzita, aurreko bi partidetan Larrazabalek hartu dio lekua, baina gaurkoan Urretxun bera izango da, Jaka eta Imazen aurka, eta atzean Jon Mari Ezkurrenak nabarmen agindu beharko lukeen norgehiagoka izango da, baina Imazek ere erakutsi du, partida hauetan zehar eusten badakiela, eusten duen pilotaria dela, eta hiru laugarren kuadroan pilota jarri ezkero honek astindu egiten du, gainera ezker horman sartzeko gaitasun handia dauka, eta hori egin beharko dute, derrigor irabazteko aukeraren bat izan nahi badute, hor Jon Mari Ezkurrenari ezker horman urrun jartzen baldin badiote, Jakako rabaguneak izango ditu, baina horretarako lan asko egin behar da, eta horregatik Artola eta Mari Ezkurrena irtengo dira favorito. Gaur ere, Laso eta Iztueta, Larrazabal eta Albizuren aurka izango dira. Hemen Laso eta Iztueta irtengo dira favorito, Larrazabale kasu honetan Peñaren lekua hartuko du, eta esango nuke, atzean indarrak berdin xamar daudela, behar bada une honetan Martxel Iztueta Albizu baino berme gehiago ematen duela ere esan daiteke Martxel Iztuetak, baina ikusiko dugu, atzeko lehia hori ederra izango da, eta gero aurrean Iztuetak tarteka agintzen badu Lasok dantzan ibili dezake Larrazabal, eta hor Amurrio harrak asko sufritu dezake, baina Albizuk bizkarra erakusten badu, Larrazabalek erakutsi du, aurrean doaiak badituela errematatzeko eta hori baliatu beharko du, gero boleaz ere etekin handia atera beharko dio, eta Laso alik eta kuadro gehien atera, baina batez ere Gakoa, Larrazabal eta Albizuk aukeraren bat izan nahi badute behintzat, atzean Iztu eta zigortzea izango da, eta Lasoia jokozkan pouztean naiz eta oso zaila izango den. Bihar Iruñeko Labrit pilotalekuan Elordi eta Zabaleta, Peio Etxeberria eta Martijaren aurka izango dira. Hemen Elordi eta Zabaleta irtengo dira favorito, norgehiagoka antologikoa jokatzetik datoz, esango dut, Donostiako Atano hirugarrenean Altuna eta Arangurenen aurka, esan behar dugu gainera, Larrazabalek eta Albizuk eta Peio Etxeberriak eta Martijak puntuak batzen hasi behar dutela, ez baitute punturik bigarren jardunaldia pasa ostean. Hemen Zabaletak atzean nabarmen aginduko du, horrek Peio hori aurreko aukerak asko murriztuko dizkio, eta aldiz Elordiri gehituko zaizkio, eta Peiok eta Martijak irabazi nahi badute, Peiok dituen aukeretan Elordiri bizi jokatu beharko dio, oinetara jokatu ezkero asko izan dezake irabazita, Peiok dantzan ibili behar du bikote gorria, baina hori oso aukera zaila iruditzen zait, baina ea zer gertatzen den. Eta azkenik Bartzelonan, hilaren 15ean, igandean, Altunak eta Arangurenek Ezkurdia eta Rezustaren aurka jokatuko dute, hemen ez dago erraza, baina Ezkurdia eta Rezusta hartuko ditut favorito. Oso txapelketa hasiera ona egin dute, Altuna eta Aranguren gainera kolpe gogorra jasotzetik datoz, Donostiako partida horietzen bat ere xamurra izan, batez ere Aitor Aranguren entzat, atzeko kuadroetan ikeragarri sufritu zuen, eta Bartzelonako pilotalekua ere kontuan hartuta azkarra dela eta abar Rezustarentzat dominatzeko erosoagoa da, eta Aranguren berriz ikusi beharko da nola moldatzen den. Aurrean Jokinek hemen bai, Zabaletarekin baino abagune gehiago izango ditu aurrean jokoan hasteko, eta Ezkurdia asko nahastu beharko du partida irabazi nahi badute. Halere, hause ikusten dut partide irekiena jardunaldikoa, halere Ezkurdia eta Rezusta favorito, eta hause beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean ongi izan, agur.